Golak, hamaikako historikoak, garaipenak, porrotak, futbola. 120 urte dira Athletic Club historia egiten diarduela bere filosofia paregabearekin. Bizi ibilbide zurigorria moduan hitzetan idatzi, ahoz aho kontatu eta igorri da. Athletic Clubeko zale guztiekiko erlazioa modu zuzen eta eraginkorrenean egiten jarraitu nahi dugu. Helburu hau etengabe egokitzen den eraldaketa digitalaren proiektu global baten bitartez egin nahi dugu. Gaur, oinarri hauek dituen web orri berria jartzen dugu martxan. Erabiltzailearentzako esperientzia paregabea. Edozein gailuetara moldatutakoa. Uneoro gaurkotzen den edukiarekin. Athletic zale guztiei zuzenduta. Historia propioa ahazten ez duen marka. Mugak gainditzeko diseinatutako proiektua. Athletic Clubek futbol zelaian irabazitako ospea esparru digitalera zabaldu nahi du. Ezagutu